Frontoi txikian jolasten ari den Saporraren memorialak, binakako eskupilota txapelketak gaur final laurdenak abian jarriko ditu. Hasiera batetan 30 bikoteek izena eman zuten eta azken aste hauetan partidak jokatu zala gutxi batzuk geratzen ari zaizkigu. Gaur 3 final laurden ospatuko dira eta datorren astelenean laugarrena, beraz erabakita geratuko dira. Ondorengo egunetan, datorren asteko finalerdietan zein bikote zailkatuko diren. Gaurkoan partidak honakoak dira. Lehenengoan Errasti Landa Esnaola Urruzolaren aurka. Bigarrengoan Alvarez Esnaola Irazuztabarrena Elolaren aurka eta hirugarren partidan Galarraga Anaiak Arakistain Otamendiren aurka. Finalerdiak datorren astean 19 ospatuko dira eta finala nagusia eta 3. eta 4. posturako jokatzen dena 21 ostiralean. Garbi dago beraz, txapelketa une garrantzitsuan sartzen ari dela, jende asko hurbiltzen ari da Patxi Saporraren memorial honetara urtero bezala eta komenigarri lehenbailen hurbiltzea leku egokia hartu eta partidak gozatu ahal izateko.